Hauza, hemen dabeko azterketa? Bai, hemen da. Egunon. Segurturi zaude? Bai, kiroak dantzeko, eskar. Eta gau guztian ezin dut lorik hartu. Nik ero nahi dela sortzi ez dela lorik egin. Ea sortia daukagun. Bate jakin. Egunon. Zer zabiltzate hemen txutxu-mutzuka? Mesedez, zazeit azterketa egiteko. Bueno, hemen gaude, azterketak egiteko aretoan. Zure aztertzailea, no? Ruper Ordorika abeslari jantzia izango da. Bueno, Ruper, zer, prest zaude? Bai, noski. Zure Aiker berriz, Miren Azkarate. Euskaltzaina eta Eusko Jaurlaritzako bozeramailea. Bueno, Murillo del Conde egin genuen azkeneko bileran esan bezala, euskaltzaina oso guztik dago. Arauak gogoratuko dizkizuet. Ezin duzue momentu batean atzera begiratu. Zuen aztertzaileek pantailan agertuko diren hitzen 3 sinonimo erraztuko dizkizue kete. Hitz hauek asmatutakoan letra bat lortuko duzue. Hau da, abe hitzaren letra bat eskuratuko duzue. 4 letra lortzen ez badituzue, hor konpon, Maria Anton, goazen ari da. Bueno, lehenengo hitza zuretzat, Iker. Apaingarria. Kasketea. Belarria. Petenta. Sinonimoa. Zirtzilua. Sinonimoa. Belarritakoa. Ze pena, ez duzu asmatu. Espata. Zezenkaria. Sukaldea. Kutsilloa. Sinonimoa. Ganibeta. Ederto, zokagarri, bikain! Gezurra. Astizapo. Sinonimoa. Azal. Sinonimoa. Zabezuria. Sinonimoa. Faltsu. Azerre. Zu. Ni. Ipurterre. Sinonimoa. Ipurloka. Sinonimoa. Takapirri. Komuna. Mokordo. Nazka. Kaka. Kalimotxoa. Zinkiripurka. Sinonimoa. Aintzur. Sinonimoa. Kaka. Sinonimoa. Moskor. Oson. Atila. Unoa. Astozakila. Astopikoa. Sinonimoa. Bárbaro. Parranda. Kubata. Gauea. Bronkola. Gauele. Gautxori. Oh, bai, oso ondo, ederto, zoragarri, bikain! Bona, Ainoa, oso ondo, ezta? Hemen daukazu titulua. Zorionak. Eta zoike egon nahi lo eta jango hemen. Zenditzen. Hau?